Eskolara errazera. Errazera, nahi. Erraz. Eskola. Erraz, eskola eta elizea eta tu. Mm-hmm. Hori da. Eta han euskaraz ikasi zenuen, egiten zizueten euskaraz edo debekatuta zenuten edo? Eskolan kasi zenuen erderaz. Hori da. Nik nien pues euskaraz nahi bat karri gari. Ne adinekoak, hola. Baina erderaz. Eskolan utzi, zekatik, maizturri. Maizturri bat zen erderaz itxen duna. Eta harrek ez dago itxe ere euskaraz. Mm-hmm. Atea. Hala txin. Eskolan, esan duzu erderaz egiten zen, bai. Dela. Eskolan erderaz. Errez ikasi zenun, edo... Erri luzen ez da. Erraz. Bai. Airez. Bai, bai. Erraz. Aixe ikasi zenun. Bai. Kastellanoz. Bai, kastellano. Bai. Bai. Claro, garai horretan, herrian ere, euskaraz gutxik egiten zuten ez da. Gutxi, bino. Esan dut, itxen da bakarrik egiten dut, itxen dut. Etxean bakarrik egiten zen. Itx, bai. Aipatu duzu, neskameak izaten zen ikustela etxean, hemen, bai. Neskameak, Lizarragakoak. Lizarragako, bai. Izautzen duzu, izan Lizarragako jendea ez? Ez, ni ez, nik ikusko arra ez da. Eta hori, hau zertzen baserria? Hau baserrian, hau agotza, horrea, agotza, paja. Plastoa, eta bikorare bai, entzuen dako, eta nero zafraien, pues, zafrai, hau fabio rango, guan, gran dero rezen da, hau die. Bai, gambaia. Gambaia. Gambara edo. Gambara, bai. Gambara, bai. Oida. Eta zuek zenbat anai arreba zineten? Eskola. Ez, anai arreba zuek. Ah, zu... Gugien lau. Ah, lau zineten. Si, bai. Bai. Eta zu bakarrik ikasi zenun euskaraz? Hori ba, bakarrik. Eta... Euskaraz egin du, etxin du gugien neskamarekin, eta... Guk hartzio eta hartu binen gehiz aiek bine behin jozio. Aha, hori da. Eta gurasoekin egiten zenun, ama eta aitarekin? Guk? Bai. Bai, ama gindena. Ama gindena. Aitekin ez abestu bine, ama gindena. Baina, itxen zen. Torpe jartzen aiz. Denbora itzik gabe, pues... Ja... Bueno... Nungoa zen, zure ama? Irainetakoa. Irainetakoa. Eta aita hemengoa? Aita hemengoa. Hori da. Zake lanbidez, baserretarra ez zeniten? Aite, noiz. Boz, zuek etxean esaten du? Bai. Aita, bai. Aita, eta... Eta zer lana egin zuten? Bai, hori, ze ofizio zuten. Ofizio eta hiriekin. Hiriekin, ah. Hiriekin. Lurra hortatu eta... Eta... Hortu eta erein eta bildu eta... Claro, pasareko lanagako. Zube txikitatik ikasiko zenitu. Nora? Ikasiko zenitu lazuke. Bai. Lan horiek. Bai, bai. Lana... Latza. Latza, bai. Eta behin eskolatik da han, pues... Keixo, harinio eta... Baina, beste nagoen, pues, oso latza. Eta eskola bukatu eta gero, ja, lanean hasi zinean? Ni egizio, horiek, pues, ikestera, ja, zidun, larrauna. Larrauna, zia. Bai, han egon dute. Eta, hor, zarrenak. Ni zarrena, kasi ni edizen joan, larrauna. Zul duzutzenea banera? Nik azkena. Eta, hurra,
Eta gero ze lanbide izan duzu, ze ofizio izan duzu zu? Pues lana, nire, ibez... Erro egurre eta arborrak eta hori. Ah, hori da. Hori da. Eta gero, pues, nire zeneak nire zela, nire ea jena zezik izan. Bai. Hori da. Hortaz, hemen zue bakarrik egiten zenuten euskara zerrian. Bai, bai, nire bakarrik. Herrien ez hau inorez. Euskara egiten dutena. Eta lehen ere ez, ez? Zue gaztea zinetenean ere? Zue gaztia zinean ere? Ah. Bakarrak zinean, zue bakarrik egiten zen. Eta inguruko herrietara joaten zinenean? Pues... Peritara eta esan nahi du. Nola? Azoketara edo peritara joaten zinen? Azoketa zer da hori? Feriak. Ah, menzera. Joaten zinen, gaztetan? Bai, bai, joaten ginen, bai. Ez que feriak joaten zen leheno zortzi zortzune. Leheno, inzuten, haundio jarri, bakandu zo. Han, pues, hazien da behiek, zekorrak, pupusen segure. Zaldiak ere bai? Ardia dut bai, bineo gutxo. Gutxo. Zerdos, harien? Zerdos, bai. Txerrien oso... Oso ganaruz, hazien da pup. Eta, hango beste baserretarekin, beste herrietako baserretarekin, euskara zitzen ingo zinioen, ez? Ba, ikien dugu, ikien jo ginen bineo. Eta, izurdea edo, guruzorako ezena, obeio, nire. Ja. Baina, hemen bideo, daure, izurdea ga, erroz, kai, nire. Eta, hortik, epoilo guztio denen, ikien dute, pues, bildu. Kada 8 dia, zurako bat. Feria egitera. Feria, feria. Eta, erro, gero, ja, com dixo hoy, jengue llunyane, pues, ala, al dí que zeu, senyo, veiec, xicos de corrac, taula xo fante, fante, ue, morroi, morroi no serà. Ah, morroi, i sant senyet, i vili senyet, morroi? Nit, es. Hori es que no han provat tu. Gugeti, pues, haitxekin, haitxekin. Hori da, hori da. Etxean izate zinuen, morroiik ez? Bai, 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 bai. Lotalo, jantatela, dena izan. Mantenuaren truke edo. Bai. Baina, pues, hendurien, nena esan du bezala, pues, amistai oso haundie, bai. Anai ebezela ia, eh? Anai ebezela, bai, bai. Hola, señor.